Ekitaldia antolatu dugu mundu martxaren inguruan arrasaten batu garen emakume desberdinen artien, eta azken baten helburua izan da emakumeen mundu martxaren aldarri nagusienetakoa dan zaintzak, bizitzaren erdigunean jartzia eta kasu honetan plazara ekartzia, Azken baten hori uste dugulako, historikoki emakumeok bete dugun funtzio hori zaintzana izan behar dela benetan bizitzako ardatz nagusisa. Eta horrek eramango gaitxu gizarte justuago batera.
ganbelatik orea hartu, esku artean dantzatu, egurraren gainean pausatu, eta altzoan ondo utziz, orea irauliz, kolpatuz, bateratuz, goxatuz, irin artean irristatuz, eman eta berriro emanez, eman eta berriro emanez. Kondairak dioenez, horrela sortu iziren mundua dantzan jartzen duten taupadak. Himalaiako ibarretatik, Sabanaraino, Islamabadetik, Atlaseko oasietaraino, Serenako baiaratik, Arrasateko kobazuloetaraino, eman eta emanez, eman eta emanez. Milaka urtetan zehar, munduko lau hegaletako milioika emakumek, goizero gure lanarekin mundua berreraikitzen dugun emakume izendatuek, emakume izenaren alde edo kontra gabiltzanak, etxeko suaren inguruan sortu ditugu bizitzeko bizigaiak, bihotz eta gorputzaren elikagaiak, mintzoaren eta esanguraren zentzugaiak, eman eta emanez, eman eta emanez. Taupada horiek isilarazi eta mututzen dituen sistema harrapari eta sarraski jalearen zama daramagu bizkar gainean ordea, gure gorputzak eta gure lurraldeak kolonizatzen dituen zama eta pisua. Baina gure gorputzak gure lurraldeak dira, gure askatasuna, gure ardura, gure gorputzek eta gure lurrak balioa dutelako, baina ez dutelako inondik inora preziorik. Gure gorputzak eta gure lurraldeak ez direlako konkista territorioak. Quebeketik, Ginebra eta New Yorker arte. Munduko 11 puntatatik, Porto Alegre eta Bukagur arte. Kurdistandik Euskal Herrira eta Lisboar arte. Milaka urtetan zehar, munduko lau hegaletako milioika emakumek egin bezala, denon etxea den plaza honetan batu gara gaurkoan. Mundua dantzan jartzen duten taupadak berriro entzungai izateko. Plazara ialdiz, gure amaren sua berpiztuz. Emakumeen mundu martxarekin bat egin, eta aske izan arte martxan jarraituko dugula ozen plazaratzeko. Eta erritmo honen dantzara, gure jendartearen eta gure gorputzen merkantilizazioa ezbaian jartzen dugu. Ondasun komunalak eta elkar zaintzeko komunitateak berreskuratzearen beharra aldarrikatzen dugu. Gure gorputzak patriarkatuaren eta kapitalaren erritmora dantzatzeari uztea nahi dugula ozen diogu. Indarkeria matxistarik gabeko bizitzak bizi nahi ditugulako. Eta gure ingurukoen gorputzak, zein gure lurraldeak eta gure planeta beraren zaintza, plaza eta esparru publikoaren erdigunean jarri ezean, bizitzea merezi duten bizitzak bermatzea, ezinezko izango zaigulako. Zama eta pixu honek eragiten digun mina, norbanakoarena baino denona delako. Horregatik, eman eta emanez jarraituko dugu. Askeak eta arduratsuak izan nahi dugulako. Bizitza duin eta zoriontsuak garatu nahi ditugulako. Berdintasun ezean, oinarritutako generoen arteko harremanak gainditu nahi ditugulako. Feminismoaren bideak batzen gaituelako eta bide horretan martxan jarraituko dugulako. Altxaritzagun bandera moreak airera, mundua dantzan jartzen duten taupadak, Arrasateko plazatik munduan zehar entzunarazteko. Nuestros cuerpos, nuestros territorios. Our bodies, our territories. Hambro zair, hambro lumi. Asaluma wa arduma. Afufna wa equiluma. Els nostres cossos, els nostres territoris. Nosos corpos, nosas territorios. Un sere corpe, un sere gebiete. Gure gorputzak, gure lurraldeak. Denok aske izan arte, martxan jarraituko dugu.